Betidanik inklusioaren inguruan lanean eta zerreginetan ibilida. Kolektibo ezberdin aldeko elkarteekin ere. Adimen gaitasun handien elkartekin harremanak sendotzen ari da. Eusko Autonomia Erkidegoan adimen gaitasun handien erreferentea da eta dokumentu eta plan hauek egin dituen batzorrean koordinatzailea izan da. Bueno, gabeko guztiei. Egia esateko gaurko jardunaldian ba iseixe familia atien gauz, ze begiratzen dut lego guztizetara eta iseixe banak ezagutzen dut gaz. Gauza batzu baitxik edo beste, gauza batzu beste ez berdina gaitxik, baina holan da. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko batzordekin Carmen Txalori bere laguntza ematea gaitxik. Ez bakarrik handi, Carmen Txalori, Isabelek aguantatu beharra eduki duelako. Nire batzordekideei benetan ez bakarrik euren ezagupen guztiak emanda bezalako doain, baizik eta erakutsi duten pertsona maila gaitik. Gauza asko egin behar izan da euren etxeetan, da badakigu hori zerran. Eta benetako aukera izan dudalako ba, asko ikasteko den artean. Izaskun, Carmen, Belen, Arantza eta Pedro ez dago. Gero antxe dauz, emakume bi, hiru emakume, benetan guretzat izan dira indarra, kemena eta atzetik esaten da makulu batelaz bili direnak, ba, gauko eguna entzeko eta realitatea bihurtzeko. Orduan, guretzat importanteena eta bizkor joan gara, ez dauka guren gara askorik eta emendik atzet urrengoko itzaldiak askoz interesgarri izago ardiaz. Gaur jardunaldi honetatik gura izango genuke ideia nagusi batzuk eramatea ikastetxeetara. Zeintzu dira ideia horiek? Lehenengo eta behin, adimen gaitasun handiko ikasleak asko dira. Eta ez dakigu nortzuk diren. Gainera, ikasle hauek erantzun eta jardunbide eraginkorrak behar dituzte. Eta erantzun hauek hezkuntza sistematik etorri behar dira, ez bakarrik familietatik. Oraindik, jasan gabe bai Kandido, bai Isabelek, mito eta akats asko daude ikasle hauen inguruan. Eta familia asko txarto pasatzen ari dira. Euren seme-alabak ez dira friki batzuk. Dira ikasle batzuk potentzialidade handikoak eta ez da dela lortzen euren kontekstuetan, euren inguruetan potentzialidade horiek garatu ahal izatea. Gainera, euren beharrak gero bai Silviak eta bai Izaskunek, azalduko da ben, era ezberdinetakoa dira, emozionalak, nik, bueno, azkaneko kurtian ikusi duten asunto honegaz, ondino iluratuta nago. Pertsona ezagunak hortxe ikusi dudazelako eta horregatik emozionatu ditenaz. Emozionalak, sozialak eta kurrikulun arlokoak. Baina, ezaugarri honek ezagutzen badoguz be, bakoitza, pertsona bakoitza, bere ezaugarri propioak ukiko dauz, eta hezkuntza komunitate bakoitzak, pertsona bakoitza ezagutu behar dugu. Gainera, gu pentsatzen dugu, eta joango naiz bizkor helburuak eta jardunak azaltzen, hemetik aurrera sortuko diren ekimen guztiak, entzat plan honetik abiatuta, eskola hobetzeko prozesuak sendotu egingo dauzela eta lagundu egingo dauela. Zergaitik guk ikusten dugulako eskolak ikas komunitateak direla eta hortxe topatu behar dugu zela gure bideak. Gainera, guzti hau, aberazte prozesuetan txartatuta daude eta eskola inklusiboaren, ja esan dabe, printzipioetan eta filosofian da dute oinarria.
Beraz, ikasle hauek asko dira, anitzak, bakoitzak bere ezaugarriak okiko deu, neskak dira gutxien ikusten direnak, lehen kandik datu batzuk eman da baina nesketan konturatzen bagara datuak oraindik txarragoak dira, ia-ia adimen gaitasun handiko neskek ez daude inon, ez dira existitzen. Beraz, gai honen inguruko formazioa, prestakuntza eta plan hau behar beharrezkoa da. Zintzu dira orduan, ja pasatuko gara, ze, asko zinterrez garri zago izango da metik aurrean egingo duguna, guztia bideratzeko era egoki batean, burutu beharreko ekimenak eta helburuak. Eskuarte esparruak Isabelek kontatu dauzelez, pasau eko dut, Eta helburu ez dara joango gara, zuzenean. Bale, lehenengo helburua, hamar helburu dintzen hori. Behar bada, lan hau hobetu egingo da, ze denbora gehien orientabiden dokumentua egiten pasau dugu, eta plan hau nahi izan dugu atera horrein ze oso garrantzitsua da, zer pentsatzen dugu dokumentua egiten bada bakarrik ez dagoela eukiko behar garen indarra, eta orduan jarduera edo ekimen batzuk hori indartzeko. Lehenengo helburua, hezkuntza komunitateak danak sentsibilitzatzea, gaitasun handiko ikasleen ezaugarriak eta behar dituzten erantzunak ezagutzeko eta bideratzeko. Zuek banatu dugu dokumentua, ezta? Plan honen dokumentua, hortxe daukazue, osea, hor agertzen da lana. Bigarren helburua, hezkuntzako profesionalak hemen zauzenok eta ez dauzenak prestatzea gaitasun handiko ikasleen detekzioa hobetzeko derrigorrezkoa, jakin egin behar dugu nortzuk dira ikasle hauek, nortzuk dira neska hauek, prozesuak finkatu egin behar dira eredu kolaboratiboak jorratu behar dira, eta lehen ez dut komentatu, baina niretzat hemen gauza argi bat dago. Non dago hau laguntzeko tresna baliogarriena? Ba, familietan. Askotan, familiak esango dozkue geuri, ume hau adimen gaitasun handiko umea da. Eurek ezagutzen dabe, geizen euren zeme alabek, eta hor benetan entzuten ikasi egin behar dugu. Berritzegumean, hemen berritzegumeak eskerrik asko da mintotzen txikona, ose, badakit guri laguntzera etorri zariela eta pilo la jente dago hemen berritzegunetakoa. Zue baripe ezin dugu zer egin, eta derrigorrezkoa da zuen parte hartzea eta zuen laguntza. Berritzegumean esku hartzea sendotzea, eta orain arte egindako lana hor jarraitu eta hori jorratu. Gaitasun handiko ikasleen ebaluazio psikopedagogikoa hobetu egin behar da, eta hori egiteko egingo dugu plan hau. Hezkuntza, bosgarrena, hezkuntza erantzun egokienak aukeratzea. Ikastetxe asko daude ja bidean. Baina bideoiek sendotu, erakutsi eta hobetu egin behar dira. Orduan erantzun egokienak aukeratzen ikasi beharko dugu, eta ikasle horien kurrikuluna aberazteko eta dagozkien berari asko neurriak hartzeko. Ze, Isabelek esan da belez, gaitasun handiak izatea edo almen handiak izatea ez da nahi izan ez daukiela laguntza premien beharrik. Plan honetan ikusiko duzue nondi norako neurriak izan aldiren. Ikastetxetan garatu behar dira aniztasunari osoari erantzuteko proiektuak. Hori plan estrategikoan ja kontemplatuta dago, horrela izango da, eta gaitasun handiko ikasleak eman behar zaizkien erantzunak bertan txertatuko dira. Unibertsitatearekin, uste dut hemen txera osela bebai unibertsitateko dekanoa eta, mentoriak, graduondoko ikasketak, udako ikastaroak, hori dana bultzatu egin behar da. Hor, Silvia eta Izaskun euren laguntza
derrigorrezko izango da. Bidea erakusteko. Que necesitamos sí. Vuestra ayuda. Eso es, porque pensamos que vais un poco por delante en este tema. Kurrikuluna berazteko lan taldeak antolatzea, hor berritzegune nagusian eta Jonek esan duzku ba, hau baiezkoa dator urtean lan talde batzuk eratzeko aukera izango dugula, gai ezberdinen inguruan eta adibideak emateko ikastetxeei nola egin aberazte prozeso horiek. Familia eta eskolaren arteko lankidetzak derrigorrezkoa izan beharko da bultzatzea, eta horretarako protokoloa gero Carmenek eta Belenek azalduko dabe, baina hemendik aurrerako bidea be ikusiko da nondik norakoa izango den. Gaitasuna amargarena eta amaitzeko, gaitasun handien inguruko indarreko arategia garatzea Isabelek azaldu da. Jarduera plan honetan, ipini dugu helburu bakoitzari lotutako jarduera batzuk ez dut azalduko denak ez dago denborarik eta gainera hortxe daukazue zuen emandako dokumentuan, baina bueno, zoen zer esateko, gaurko eguna da lehenengoko eguna, osea, gaur azken da plan hau martxan ipintzen. Saiakera egingo dira eta gainera baia pentsatuta daude ba, bilerak eta bai berritzegunetan hau zabaltzeko eta bai lurraldeka eta eskualdeka. Aurten, ekainean bertan 28an eta 29an udako ikastaroetan parte hartuko dugu eta barriro egongo gara Silvia, Izaskun, Belen, Carmen eta Isabel eta ni. Eta elkarteak ere. Datorren urtean garatu, bueno, ba, badoa gaia indarra hartzen eta egongo da ez bakarrik entitateak emandako ikastaroa baizik eta berritzegune nagusitik kudeatutako garatu propio bat, konsultorei eta orientatzailei zuzendutakoa. Hor laguntza gehiago eskatuko dugu, hemendik ja batzuk hasiko gara atejoka. Gure aholkularientzat, berritzegunetako aholkularientzat, pentsatzen ari gara prestakuntza sendotzea eta berritzegune bakoitzean erreferente bat egotea adimen gaitasun handiko ikaslei erantzuteko. Eta, ez naiz luzatuko. Uste dut bidea gaur sendotuko dela eta hemendik aurrera ba, ikusi duzue jarduera bakoitzean azpian puntotxuak ipini dugu zela ba, ikusteko plan hau ondino hasi berri berri dela eta asko zoriago izango dela. Unibertsitatearekin, bueno, Kati hasi da hor gauzak bideratzen, gradu ondoko ikasketak ondo gure itxateke antolatzea, ez daukagu gure komunitatean honen inguruko espezialitaterik, eta bueno, hori, ba, guk hori nahi dugu hori, kandik hori nahi dugu itxatu, eta gero, ba, magisteritza, psikologian, pedagogian, horbe, indar hartu behar dago bai honer, ez da existitzen. Eta gure formazio planetan, innovazio planetan, ze pentsatzen dugu ez dela bakarrik ikasle hauei erantzutea baizik eta eskola osotasunean hobetzea eta proposamen hauek horretarako balio izango dutela. Eta amaituko dut, honegaz, ebaluatuko da plana, igual nahi baduzu Isabel zuk esan, ba, ze plan estrategikoarekin batera joango da. Sí, que la evaluación del plan va a la vez que se evalúen las acciones del plan estratégico, o sea, se evalúan las acciones del plan estratégico y en paralelo lo que correspondiente al alumnado de altas capacidades. No se va a hacer una evaluación al margen de él, sino dentro de la evaluación y del cronograma de actuaciones del plan estratégico. Es como en el metane, un año y torcha, y si te das cuenta, vamos a la vida.